Opa, Maider, pasatu Barbera. Zer moduz? Ondo, eta zu? Bai, baitare. Ongi, hemen, enkargutxo batekin zuretzako. Bai. 2024an sindikatuak 50 urte beteko ditu, eta urte muga hau dela eta enkargu bat egin nahi genizuke. Gasteizko egoitzatik nator justu oraintxe, han badago zure lan bat, guretzat oso garrantzitsua den lan bat, potentea, hunkigarria, martxoaren 3ko gertaerak gogoratzen dituen obra bat. Martxoaren 3ko hartan hildako 5 langilei erreferentzia egiten die, eta obran bertan baduzu bala bat txertatuta. Bala hau, gure egoitzan agertu zen, kargetako bala bat da. Bai, hori da. Horregatik guztiagatik, ez, denboran atzera begirada ematen digulako guretzate esan nahi handiko obra bat da, eta urtemuga honen arira nahiko genizuke beste obra hunkigarri bat enkargatu. Zabaltzen hitza aukeratu dugu urtemugarako, adira bikoitza duelako zabaltzenek lab sindikatuarentzat. Alde batetik, iruditzen zaigu zabaldu dela. Sindikatuak zerbait egin badu urte hauetan dela zabaltzea, bai? Oso sindikatu txikitxoa izatetik, beste dimentsio bat hartu degula, ez? Baina era berean, sustraiak eta oinarria sendo dituen sindikatu bat izan garela beti, eta hortik egin degula zabaltzea. Hori horrela izanik ere, zabaldu gara sektore berrietara, gure sindikalismoa zabaldu dugu, egiteko moduak zabaldu ditugu, aldatu ditugu, eta Euskal Herriari ere aukera berriak zabaltzen gabiltza. Uste dugu hitz honek laburbiltzen duela, esan nahi dugun hori guztia, eta orain nik zuri, ez dakite erronka botatzen dizutia, zer iradoikutzen dizun zabaltzen hitzak, edo nola irudikatuko zenuken ja artistikoki. Ba, ideia oso polita da. Terminadas las incesantes aclamaciones, Su Excelencia el Jefe del Estado dio lectura a la siguiente proclamación. Señores ministros, señores procuradores, plenamente consciente de la responsabilidad que asumo, acabo de jurar como sucesor a título de rey lealtad a Su Excelencia el Jefe del Estado y fidelidad a los principios del movimiento nacional y leyes fundamentales del reino. LAB surge en octubre del 74 y surge fundamentalmente por una necesidad básica. En aquellos tiempos había partidos, había sindicatos que estaban en la sombra, que estaban en la clandestinidad, que no funcionaban y no daban respuesta básicamente a ninguno de los aspectos que nosotros teníamos importantes, ¿no? La libertad política y la libertad socioeconómica. Está claramente determinado que hay una necesidad de que haya un factor político y sindical de izquierda abertzale, vamos a decir, que surge de esa necesidad, de que falta ese polo que a nivel nacional dé un paso más adelante, y ahí están diversas formas de lucha que están ya en la calle, y a nivel sindical, porque efectivamente no había un sindicato que solucionase nuestros problemas. Espaldiko, Zer iruditzen? Era bat aldatuta dago, guztiz. Alderatze balima zu hor, badaude arrazki zahar batzuk. Zuek batzarra egiten hemen inguruan, pasoa, horre almazenak. Almazena hor zegoen, bai, ez da kazer ikusirik. Hemen beti aipatzen da, lehenbiziko ponentziak, sindikatuko kongresutako lehenbiziko ponentziak, hemen barruko despatxo batetik atera diala. Hor zerbait jakingo duzu? Bai, garai hartan, grebaren ondoren, greba ospetsu horren ondoren, barruan bazegoen errepresio mota berezi batzuk, eta, nik egon nintzen, esaten zen, deportatu bat, olako bulego batian, ez neukan lanik, baina egiten nuen lana zen sindikatuari begira, eta,
Txosten asko egin nituen nik garai hartan, hemen barruan olako barruko deportazioan egon nintzen bitartean, bai. Jarraitu berrean dago. Bai, postu naiz, nire, bai, egia esate bali maizut. eta hemen ikusteak, bai, sindikatuak Baduka, bai. hor, osasuntxua dagoela eta etorkizuna handia daukala. Bai, orain guri ere, eman berri dut errereoa. Venga, bai. Oso ondo, Bai. venga, jo. Nik azpimarratuko nuke 3 etapa desberdinako, 3 momentu bereziak izan direnak ziklo guzti horretan. Lehen etapak sindikatua jaio eta gero, 75-etik 80 garrena arte bitartean, 5 urtek horietan, sindikatuak sustraia botatzen, bere gorputzi ideologikoak definitzen, eta zabaldu nahian ibilik zen. Barruan ere kontrasanak izan genituen garai hartan, ezker abertzale baitan zeuden kontrasanak, baina lortu genuen bigarren kongresuan guzti horik argitu, oinarriak jarri, eta sindikatua ja beste etapa berri bat hasi. Beraz, esan dezakeguk 5 urtek horietan sindikatuk haren gorputze ideologikoa eta eredu sindikalak garatzeaz gain, ja zabaltzeko bideak irikik genuela. Hori izan da lehen etapa. Os podéis imaginar que no era nada fácil. No éramos los ilegales, éramos los ilegales con mayúsculas. Entonces, estamos muy perseguidos, hubo muchas caídas, hubo mucha gente detenida, costó muchísimo empezar, pero bueno, hicimos una primera asamblea en Aránzazu, a primeros de enero, creo recordar, en 75, y bueno, vino la Guardia Civil y nos dispersó y se llevó a no sé cuántos militantes. Como anécdota os puedo decir que hubo una persona renombrada que se quedó con los felices durmiendo 3 o 4 días hasta que pasó la cosa. Era de Amorebieta y se llamaba Ion. Españoles, Franco ha muerto. Arriba España. ¡Viva España! Estamos aquí en Zaramaga, un barrio obrero por excelencia en aquellos años del 75, 76, 77, que había venido de Castilla, de Extremadura, de Galicia, de Andalucía, pero que aquí conocieron lo que era la opresión capitalista en las empresas y que aquí eligieron su modo de vida y que querían hacer una sociedad más justa y libre. En diciembre, después de prácticamente morir Franco, pues al mes ya hubo pequeñas huelgas y ya se corrió la necesidad de que, joder, si estos tienen necesidades, los demás también, si estamos todos igual que ellos. Ahí es donde empezó a surgir la idea de crear una plataforma ya unificada y de empezar a crear asambleas ya en otras fábricas. Era una plataforma reivindicativa que abarcaba cuestiones laborales, sociales y también políticas. Estábamos inmersos en una dictadura, aunque Franco había muerto 100 días antes, estábamos inmersos en una dictadura con todos los estamentos y estructuras intactas, ¿no? En aquellos momentos las mujeres hacían asambleas por su cuenta, se querían emancipar, se querían ser soberanas en sus derechos, porque también hemos dicho que se carecían de derechos, pero la mujer también lo sufría en sus carnes, ¿no? La falta de esos derechos. Y ahí nació la Asamblea de Mujeres de Araba, ¿no? Debekatuta zegoela bilerak egitea, asanbladak egitea enpresetan. Non egin behar zen beraz bilerak? Olako elizetan. Premeditadamente se apostó en los alrededores, dejó que se llenaría la iglesia y cuando ya estaba llena, se calcula entre 4.000 o 5.000 personas,
Más otros 4 o 5.000 fuera, que no podían entrar. Sí, fuera se calcula entre 10 y 10.000 y más personas que no habían podido entrar, ¿no? Pues entonces la policía rodea la iglesia y entra en la iglesia y les dice que se está celebrando una reunión ilegal y que tienen que desalojar. Procedan a desalojar la iglesia, cambio. De acuerdo. Estaba preguntando si había heridos, cambio. Después del tiroteo que organiza la policía, son asesinados 5 personas, 3 caen en el mismo momento, Pedro Mari Martínez Ocio, Francisco Aznar y Romualdo Barroso. Otros 2, Bienvenido Pereda y José Castillo, lo harían días posteriores a consecuencia de las heridas. Y no hay que olvidar tampoco a 2 personas que son asesinadas en manifestaciones solidarias días después. Bigarren etapak hasten da, bigarren kongresuk honetatik, 80. urtean, eta zabaltzen da 82 urte bitartean. Tarte guztik horretan, sindikatuak oinarriak jarritak, saiatu zen jak Euskal Jendartearik eta langilek mugimenduarik bere proiektuak aurkezten, zabaltzen, eta hori bai, azpimarratuko behar da, garai hartan sindikatuak izandako gorputz militanteak zen motako lan txinaurriak egiten zen, zen motako ambizioarekin egiten zen lan militante horik toki guztitarak sindikatuak zabaltzeko. Gogoratu behar da, 12 urte horietan, transizio hasieran geunden, gainentzeko sindikatuek zeukaten sekulako babesa, instituzioetatik, patrimonio sindikala izan zenaren ondorioak haie jaso zituzten, eta aldiz lab sindikatuak bere prozesu guztia egin behar izan zuen, esaten den bezala, apulso, gure indar propioekin, gure bitarteko propioekin, eta jasatzen genuen garai hartan izugarrizko oztopo pila gure proiektuak zabaldu ahal izateko. Guk klase sindikatu bezala betik izan dugu oso argi, momentu harietan eta gure bilakara horretan, zemotako ekintza sindikalak egin behar dugu langileen defensarako. Eta horre, konfrontazioak, sindikalismoak, lantzeak, kontrapodere konzeptua egitea enpresa munduan eta gizarteke mailan ere, hori izan da gure ezaugarritak hariko bat, eta gero ikusi dugun bezala, elementu horiek, konzeptu horiek zabaltzen jundira beste sindikatu eta mugimenduk sozialetan. Beraz, sindikatu abertzalea, sindikatu soziopolitikoa, klase sindikatua, kontrapoderek sustatzen duen sindikatua, etapak horik, 12 urteko etapak hori oso emankorra izan zen, sindikatua nortasun potente bat izateko, sindikatua zabaltzeko, sekulako ez dakit legitimitateak hartzen juteko, eta gure tokia eta esparruk propioak mapa sindikalean lortu ahal izateko.
venía de antiguo el tema de, joder, quieren cargarse Euskalduna. Pero sí recuerdo que era una decisión más bien política. Se comentó en aquel tiempo que había muchos astilleros que dejaron, como el de Cádiz y demás, que reunían peores condiciones o tal que este. En cambio, este se cerró pues políticamente, por lo que fuera. Si no hubiera sido por la participación de la gente, que la gente estaba dispuesta a luchar, digamos, nosotros nos habían llevado, en 4 días nos habían vendido. En las asambleas y eso teníamos bastante apoyo. La gente estaba a favor de las propuestas que hacíamos más o menos nosotros. Y en contra de las que hacían, por ejemplo, me acuerdo, UGT tenía mucha contestación y comisiones obreras también, porque esos se cantaron rápidamente desde el principio por cepillar la fábrica. Muchas de las propuestas que llevamos, la asamblea la ratificaba más que el comité de empresa. Sí, claro, la asamblea teníamos más apoyo en lo que era en la asamblea de trabajadores que en el comité de empresa. A pesar de que éramos igual en el comité de empresa minoría, en la asamblea de trabajadores salían adelante. Eso está claro que la iniciativa la tomamos en general. La VICAP fueron los que estuvimos ahí en la pelea, salvo a algunas excepciones, pero la gente de la VICAP era los que estábamos en primera línea, por decir de alguna manera, de la pelea. Cuando había que salir a la calle, sí es cierto que estaba todo escaldunado, al menos estábamos en ese momento. De ahí no sé de dónde salió la idea de alguien de, oye, pues esto lo podíamos hacer nosotras por otro lado, pues también... De organizarse como mujeres de trabajadores de Euskalduna. Eso es. Pero entonces nosotras poco a poco nos fuimos independizando el tema y ya no pedíamos como al principio, oye, ¿qué hacemos? No pedíamos permiso. Ya empezamos a actuar nosotras por nuestra cuenta y así fue. Creo que la gente cree que fue una lucha terrible a todos los niveles, ya no solo física, sino psicológica, donde abarcó a familias, a hijos, muy dura, muy dura. Hubo detenciones, muy dura. Al final, conseguisteis que el resto de los trabajadores se hayan podido jubilar. O sea que nuestra arma es la lucha. Exactamente. Y a defender los derechos. Hirugarren etapak horretan hasten da hirugarren kongresu arekin. Gu batzutan esaten dugu hirugarren kongresu hori inflexio punto bat izan zela sindikatuaren bilakaeran. Horrez geroztik ikusten dugu arlok sindikalean gauza asko aldatuk direla. Guk pentsatzen genuen termino sindikal eta soziopolitikoetan euskal sindikalgintza paper importante bat jokatzeko dela, bai askapen prozesuan eta bai aldaketak sozialean, guzti horik zabaltzen junkara beste sindikatuekin, beste mugimendu sozialekin, beste kultur soziok sindikala sortuz, eta bai esan dezakegu hirugarren etapa horretan, 92-tik 2008 urtea bitartean, euskal panoramak sindikala erabat eraldatzen da, bestek papera hartzen du sindikalgintza arlo sozial, sindikal eta politikoan, eta ni uste dut hori izan ere laben bitartez egindako ekarpen importanteetariko bat. Eta hor daukagu olako referentzia importante bezala, helarekin hasitako harremanak, 94an egiten den bi sindikatuen arteko lan harremanetarako Euskal Esparruaren aldeko manifestazioa eta lehen hausnarketa amankomunak egoera sindikal eta soziopolitikoaz. Orduan hor, ela eta laben arteko elkarlan hori elemento importante eta berri bat zela plano sozial eta plano politikoan.
Orduan, esan dezakegu horrez geroztik labek hartzen du zentralitate handi bat, tablerok sindikalean, hartzen dute pixuk eta eragin bat, eta eragin horiek plano desberdinetan nabaritzen dela bai langile mugimenduan eta bai arlok soziopolitikoan. Guk hasieran arazo handiak izaten genituen nazioartean gure proiektuak zabaltzeko, baina hor lan importante bat egin zen, gure proiektuak erakutsiz, gure esperientziak mahai gainean jarriz, gure jarduera eta gure proiektua zabaltzen. Eta oso klabe izan zen gure historian FSM-en sartzen garenean, aitortza importante bat zelako, FSM guretzako ideologikoki eta eredu sindikalari dagokionez referentzia zelako, eta bai guk ere FSM-en egiten dugun aportazio oso aitortuta izan delako. Adio argi. Ongi zira? Bai, ongi, bai. Gu berriz, moduz, familian? Bikain, bai, zak ere? Bai. Bon, posten naiz. Omen baitutzu gauzak konpartitzeko enekin? Dominika, beraz, garai batez, lab sortu haintzien Ipar Euskal Herrian ere bai. Justu, sindikatu frantsesak ziren, CGT, CFDT eta beste hainbat. Nola bizitzen zen, nola bizitu duzu garai hori langile abertzale gisa? Betidanik langile abertzaleen munduan, bazen nahia sortzeko egitura berezi bat langileen eskubideen defentsan, sozial arloan aritzeko, eta abertzale gisan izaiteko, lantzeko gure jandarte proiektuak. Eta izan ziren jadanik entsegoak, asmoa bazen zerbait egiteko, egitura batzu sortzeko, eta entsegoak izan ziren betidanik mugimendu abertzalean. Egun batez, erabaki genuen, behar zela laben gana joan, eta ikusi labeko arduradunekin, ze posibilitate, ze aukera bazen lab sortzeko iparaldean. Hori baitzen, errandudan bezala, funtsan, ezker abertzaleko langileen zat, lab zen gure erreferentzia nagusia sindikal munduan, eta horrez gain, labek adierazi zuen nahi zuela egitura nazionala izan, Euskal Herri osoan edatua, langile guzien defentsan. Ezin genuen guk hartu erabakia bakarrik. Beraz, lehenik ezin egin genituen biltzarrak, Ipar Euskal Herrian zehar, konsultatzeko naz, ikusteko, gure asmoa, proposamenak, zuenez, hoi hartzuna, jendearen eta langileengan, baita ere egitura abertzaleengan. Eta horrela gertatu zen, 5. kongresuan, joan ginen, komitatuak ginen, eta hitza eman ziguten gure proposamena azaltzeko eta asmoa aurkezteko. Hala egin zen, biziki momentu indartsua izan zen, biziki emozionagarriaz, eta 500 delegatu, uste dut olako zerbait, da zinez langileriaren irudia zen, biziki azkarra eta indar asko eman ziguna segitzeko aurrera. Lehen manifatik eta zein izan diren ondoko urratsak eta ze oztopo sindikatu bat sortzeko Ipar Euskal Herrian eta hori dena? Bide zaila izan da, biziki aberatsa, baina zaila, eta dena behar zen zerotik egin. Beraz, enpresetan sartu, arloak sortu, formakuntzak egin legedia hobeki ezagutzeko, gure gogoetak egin sozial arloan, adibidez, 35 orduen legea zen indarrean sartzen ari garaian, beraz,
hori dena landu behar zen gure gogoetak plaza hazteko. Lehen zaitasuna etorri da, aipatu dituzun sindikatu frantsesen gandik. Gure harridura oso egia erran, ez genuen bat ere susmatu horrela izango zenik, eta lehenik, maiatzaren lehenian, iadanik, siatu ziren gu oztopatzen. Kasik fizikoki gu ez usteko sartzen manifestaldian. Hori zen naiz, gauza bera gertatu zaizula, jaz, zuzen, nahi izan baitzen nuen laben izenean agertu lehen banderolan, normal zen bezala, eta horre batzu agertu ziren zu oztopatzeko, zure ego presentzia oztopatzeko. Beraz, lehen zaitasuna hori izan zen. Betidanik izan da sindikatu ideki bat, denei idekia, sindikatu abertzalea, ez abertzaleen sindikatua, lehen gauza, beraz langile guzie idekia, eta gure sindikatuan, hasieratik, baziren, tendentzia politiko guzi, ezberdinetako langileak. Laro gira maseia. Bai. Urrutik gelditu zaigu. Bai, gelditu zaigula, baina bueno. Dena dela, esaten zuen, belaunaldi berria, niretzat bai izan zen lehenengo kongresua, baina zueia bigarrena, eta, bigarrena 92an bai egon zinen. Bai. Ez? Eta egon nintzen. arloak sortu ziren, beti esaten dugu, 3 arloak sortu zirela, eta badirudi jatorri berdina eta historia berdina edo zuantzekoa daukagula, baina zuena, emakume arloa 92ko kongresutik datorren dagoen zerbait da, ez? Bai. Emakume hon espezifikotasuna hori zapalkuntza, gure zapalkuntza hori sexu genero ikuspuntutik bizitzen eta pairatzen genuen zapalkuntza zen inoldik ere ikusgarria egiten, ezta? Eta esan dugu 92an, baina lehendik zetorren ja emakumeen presio bat hori aintzat hartzeko errealitate hori, ezta? Eta horretaz, hartu behar dugu erreferentzia bezala, ezker abertzalean feminismoaz, euskal feminismo delakoaren formulazioa. 3 zapalkuntza pairatzen ditugula, genituen eta ditugula. Eta Euskal Herriko langile eta andrak. Orduan, nazio, klase eta sexu genero sistemaren. Eta orduan horrekin, buru belarri ibili ginen, hori aintzat hartze zedin, ezta? Eta bueno, orduan esan dezakegu ibilbide luze baten ondorio izan zela arloaren sorrera 96an. Eta guretzan garaipena. Ibilbide luze baten emaitza eta beste luzeago baten abia puntua. Abia puntua. Azken batean, sindikatuan diharduen sektorea da, lanean dagoena, industria batez ere, industria potentea, metala, eta bar, eta ikusten duguna da, ugaltzen dena da, hortik kanpo gelditzen diren langile sektoreak. Ez da, langile klasean, hori langabetuak, gazteak, ez daukatela aukerarik lan munduan, lan enpleguan sartzeko, eta emakumeena, gure kasuan, terziarizazioa dela eta ikusten den errealitate gordina da, ez da? Osea, inoiz baino argiago gelditzen da ematen den zapalkuntza berezi hori. Orduan, nik uste dut sindikatuak bilatzen du modu bat
horri erantzuteko. Eta erantzuna, arloen horrela da. Gogoratzen dut, niri esaten zidatena, zu ez zaitez galdu, Osea, feministak hor daude, emakumeak hor daude, baina zu nera etorri zara gaztearloa antolatzera. Eta gero, niretzat privilegio bat izan zanan beste emakumeekin lan egin alizatea. De hecho, esaten dut, ni feminista egin nintzen sindikatuan. Eta estatutuak egin genituen, barne araudia egin genuen, hasi ginen liberazio ereduaz hitz egiten, eta horrek ekarri zituen tensioak ez ziren txikiak izan, porque, claro, pasatu ginen dedikazioan eta neurririk gabeko eta baldintzarik gabeko dedikazio batean, oinarritutako militantzia liberazio batetik, osea, liberazio eramangarri eta batez ere emakumei militatzea posible egiten ziren eredu bati begira, ez? Eta zinean zaintzaz hitz egiten. Bai. Claro, guk hausitan jartzeko militantzia eredu hori ona edo txarra zen, esaten genuen, baina zuek etxean nor zaintzen zuen. Nola albidetu daiteke honelako militantzia baldin eta atzean ez badago. Edo nor dago atzean, horren atzean nor dago eta nola egin ez da. Bai, eta jarraitu behar da. Beraz, lehen urratsa da toki bat hartzea, garaian ziren sindikatuen artean, tokia hartzea kajikan, tokia hartzea enpresetan eta pixkat geroago kolektibitateetan. Hori da, lab bada Ipar Euskal Herrian, eta nor garen, zer da sindikatua eta ene ustez, hor, 20 urte eta gero, erraiten aldugu, gaur, labek egin duela. Toki hori ez. Eta gero azpimarratuko nuke eta horrek ere eman digu guri, zeren lan sindikala egiten dugu, da hauteskunde sindikaletan aurkeztearena. Eta izan dira urratsez berdinak. Lehenak izan dira enpresa pribatuetan. Enpresa pribatuetan, industrian batez ere, supermerkatu batzuetan, eta sai sindikalak sortu, hauteskundeetan aurkeztu, eta izan da beste bat, ene ustez azpimarratu behar dena da, Prudometako hauteskundeetan. Azken ziklo hortan, lehen aldikotz aurkeztu gira funtzio publikoko 3 ardatzetan. Hasi ginen lujaldeko funtzio publikotik, segitu genuen ondoko zikloan ospitaleko funtzio publikoan, eta azken zikloan ere irakaskuntzan aurkeztu genituen zerrendak. Beraz, lehenetik azkenera pasako naiz, azken borroka ziklo hontan, beraz, Macronek aurkeztu duen erretreta erreforma berria, eta azken finean indarrean inposatu duen erreforma hori, honen parean, hala ere, eta azpimarratu behar da, frente bat, ez, eraiki dela sindikatuetatik, eta beraz, Parisen eraiki da pixkanaka, eta hala ere indarra hartu dena intersindikal bat. Eta borroka ziklo guztietan bezala, intersindikal horretatik baztertuak izan gira. Nola aurre egiten ari garen hori gainditzeko edo, segitzen dugu sinesten, naiz eta baztertua izan, sinesten elkarlanean, hori argiki, eta uste dut dela gure sindikatuaren apostu bat, elkar lanean ibiltzearena, besteak beti interpelatzearena elkar lanean egiteko, zen sinesten dugu olako gobernu baten aintzinean elkarrekin borrokatu behar dugula. Errian bizi, errian lan egin eta errian erabaki. Eta uste dut hori dela labek duen aldarrikapen azkarrena eta nagusia. Rafa, tira! Guk hartzen duguna da sindikatu bat guztiz heldua, sindikatu bat bere autonomia aldarrikatzeaz gain bere bidea egiteko nahiko egitura, nahiko bitarteko, lortu eta eskilatu dituena, eta sindikatu hori hartuta guk belaunaldi bezala
finkatu nahi genuen zein izan behar zan horren guztiaren gainean labek egin behar zuen bidea, ez? Hori izan zan pixkat 2008ko eztabaida. Orduan, eramaten dugu lab eta gogoeta sindikala 21. mendera. Hori izan zan 2008ko kongresua. Ze gertatu zan? 2008 maiatzan egin genuen kongresua, eta kurtso hasi zirenean krisiak estanda egin zigun, eta utzi behar izan genituen erabaki guzti horiek kajoi batean, eta borroka fase itzel eta bortitz bat jarri martxan, hemen gertatu zana beste leku batzuen bezala, sarraski bat izan zalako, ez? Orduan, gure lehenengo erabakia zan, ze erantzun edo nundikan erantzungo diogun krisi honi. Eta erabakiak izan ziren, elkarlan sindikala eta alik eta erantzun bateratuena eman behar dugu, eta esan bakarrik ganela lab, baita esan eragile sozialekin eta erantzun eman behar dugu, hasieratik defendatzen ari bagara ere ezin dugu atzetik jun, eta deitu genuen greba orokorra nire uste sorpresa bat izan zen. Ze oraindik krisiaren eztabaidan patronalak esaten zuen, baina oraindik ez dugu ezer egin. Zergatik eta esatuz, guri ofensiban harrapatuko gaituzue, eta orduan deitu zen greba hori, eta greba horrek markatu zuen. Markatu zen zein izango zen pixka bat erantzunaren eta borrokaren lesto, ez? Baina izan zen grebetan, oinarritutako erantzun bat, momentu batean, egoera sozioekonomikoa aldatzen ari zelako, eta prozesu hori edo erantzun fase hori agortuta zegoelako, bukatu behar zana, ez? Eta hor, bazegoen eztabaida hori, orduan estatu mailan zauden 15M, eta bazegoen alako mobilizazio sozial garrantzitsu bat, eta eztabaida zan, eta hori mobilizazio sozial hori nora eramaten dugu. Grebekin batu dugun kapital politiko eta kapital sozial hori, noruntza bideratzen dugu. 15M erabakizun instituzioetara eramatea, eta guk erabaki genuena da Euskal Herriari eskaintza sozial bat egitea, eta egin genuen karta sozialaren prozesu guztia, eta orduan, greben emaitza izan zen, borroka sindikala bizirik atera zela alako krisitik, konfrontaziozko sindikalgintza izan duzana, bizkat bere muga guztiekin aurrera egin zuena, ze Komisiones eta UGT, krisi hortatik aurrera, lehen gutxi bazean, orain presentzia delakoa, eta gu atera ginen oso kolpatuta, langile bezala, herri bezala, sindikatu bezala, baina alternatiba oso batekin, ez? Eskaintza sozial batekin, herri eragileen artean adostutakoa. Zerbait egin bazuen krisi hori izan zen, erustez, sindikatuaren mugak, topeak, sindikalgintzarena. Topeak eta agerian utzi, ez? Orduan guk azkenean erabaki genuen birpentsatzen prozesuan ikusitako guztiarekin. Ikasitako guztiarekin, guazen sindikalismoa eta lab bilustera, eta guazen berriro ere jantzitzera, berreraikitzea, egoera berri baterako, ez? ko finantza krisiak agerian utzi zuen mito neoliberala, mito bat besterik ez zela. Garbi ikusi zen, ekonomiaren funtzionamenduan importantena kapitalistentzat beraien etekinak besterik ez direla, eta ordura arte posible zena, alegia eskuhartze publiko bat egotea ekonomian, orduan posible bihurtu zen. Eta gobernuek izugarrizko dirutza sartu zuten banketxeak eta finantza erakundeak salbatzeko. Orduan esaten genuena zen, krisi hori ez genula langileok sortu, eta beraz, langileok ez genula krisia ordaindu behar. Krisia kapitalak ordaindu behar zuela. Nafarroan, garai horretan bazegoen erregimena bezala ezagutu izan dena, erregimen antisoziala, erregimen ustela, eta erregimen anti-euskalduna. Erregimena sostengatzen zen, bazegolako alde batetik UPN indar politiko nagusi bezala, Opus Deiren eta Diario de Navarraren babesarekin, baina baita ere, langileriaren sektore batek babestu egiten zuelako erregimen hori. UGT, Comisiones Obreras, PSN,
baziren erregimenaren zutabe. Finantza krisia eztanda egiten duenean, erregimena bera ere kolokan jartzen da. Erregimenak bi zutabe zituen nagusiki, alde batetik kudeaketa onaren mitoa edo irudia zeukan UPNek, eta beste alde batetik Nafar zaletasunaren nolabaiteko monopolioa. Baina finantza krisiak eztanda egiten duenean, kudeaketa on hori horren ona ez dela argi geratzen da. Areta gehiago, ustelkeria, kudeaketa txarra, diru xahuketa hori guztia geratzen da agerian. Enpresak ixten dira, administrazioan murrizketak egiten dira, ikusten dugu nola Nafarroako kutxa ondoratu egiten den, ospitaletan, guretzat arrotasunerako motibo ziren ospital horietan janari zaborra banatu egiten da, eta horre guztiak jendearen haserrea eragiten du. Haserrea oso edatua, oso zabaldua dago langileen artean, transversala da haserre hori, eta garai horretan mugimendu abertzaleak, bai mugimendu sozial, sindikal eta politiko abertzaleak, gai da, baztertua egonagatik ere gai da protestak lideratzeko. Finantza krisiari erantzunez, 6 greba orokor egiten dira Euskal Herrian, eta Nafarroan greba orokor horiek eta egiten diren bestelako mobilizazioek erregimenaren kontrako izaera hartzen dute. UPN kanpora da gehien entzuten den oiua garai horretan, ustelak, lapurrak instituzioetatik botatzea aldarrikatzen du jendeak, eta gainera jendeak sinisten du posible dela. Posible dela UPN gobernutik entzea, posible dela erregimena bera botatzea. Ilusio kolektibo bat dago, kalean, lantokietan, izugarrizko mobilizazioak daude, Gaztelu plaza behin baino gehiagotan bete egiten da jendez, eta azkenean lortu egiten da kalean eta lantokietan dagoen hegemonia berri hori instituzioetara ere eramatea. Bigarren zutabea Nafar zaletasunarena zen. Eta bigarren zutabe hori ere kolokan jartzen zaio UPN-eri. Hain zuzen ere, Nafarroako konkistaren 5. mendeurrenaren harira, izugarrizko herri mugimendua sortzen delako, planteatzen duena Nafarroa indarrez konkistatua izan dela, Nafarroa ez dela bere borondatez Espainiaren parte, eta Nafarroa izaera euskalduna badaukala. Eta antolatzen diren ekitaldi eta ekimenen bidez, Nafar zaletasunaren bandera kendu egiten zaio UPN-eri. Eta ikusten dena da, UPN finean bere interesen mesedetan erabili izan duela Nafarroaren bandera hori. Nire ustez oso importantea izan zen, garai horretan eragile sindikal, sozial eta politiko abertzaleek izan zuten gaitasuna, mobilizazioak lideratzeko, hala lantokietan nola kalean, pairatzen zuten bazterketaren gainetik iniziatibak hartzeko, eta baita ere abertzaleak ez ziren eskerreko sektoreekin ere lan egiteko. M15-etik zetozen sektore horiekin ere lan egin zuen eremu abertzaleak, eta lantokietan eta kalean egindako borrokari esker posible izan zen aldaketa instituzionala eta politikoa gauzatzea. Zaigor. Bueno, Isabel, urteurrena ospatu behar dela eta ari gara kapituluak edo oroitzen. Gogoratzen duzu erregimenaren kontrako, UPN-aren kontrako, murrizketen kontrako garai hori? Bai. Pues orain dela 11 urte, justo izan zen nola hasi ginen 2012an, hasi ginen murrizketekin. Orduan soldata bera, paga estra kenduta, ordu gehiago sartu behar ziren, eskubide sindikalak murriztu. Orduan hasi ginen prozesua esanez, bueno, ja ezin da gehiago aguantatu. Orduan hasi ginen mugitzen, beste sindikatuko jendearekin, osea, garai hortan, harremanak sindikatuen tartean administrazioan, erabat, bueno, ez ziren existitzen. Bakoitza beraldetik, joaten ginen, eta orduan hasi ginen zerotik. Bai, besteekin hitz egiten, lortzeko mobilizazioak, lortzeko
bueno, pues azken finean lortu nahi genuena, eta zen Bartzina kentzea poderetik, eta, bueno, beste modu batez izatea administrazioa. Osea, egun osoa, zuk dakizun bezala, egun osoa kalean. Eta gero, 2015an izan zirela hauteskunde sindikalak administrazioan, eta handi gutxira politikoak. Claro. Orduan, 2015an ja irabazi genituen hauteskundeak de calle, bai? Eta handik, aste betera edo 2 astetara ziren hauteskunde politika. Orduan, karo, jende guztia esaten zuen, bueno, hau gertatu da administrazioan, ze gertatzen da Nafarroan, ez? Eta, ja, heldu zen aldaketa. Bueno, heldu zen bezala, baina heldu zen, por fin. ko kongresuan erabaki oso sakon bat hartu genuen, ez? Eta erabaki batera mugatzekotan, eta gero garatuko dut, izan zen, kapital eta lanaren arteko batalka horretatik, dikotomia horretatik, kapital eta bizitzaren arteko dikotomiara pasatu ginela. Eta horrek, paradigma aldaketa oso bat suposatzen zuen. Eta guain horrela badirudi aldaketa errez bat izan zala, feminismoan, ohikoa zen termino horietan hitz egitea, baina sindikalismoan aintzindariak izan ginen, bai Euskal Herrian eta baita Euskal Herritik kanpo ere. Eta horrek zalantza batzuk sortu zituen, baina horrek benetan suposatu zuena zen feminismoa sindikalismora ekartzea, eta garai hartan emandako urrats hori ez litzateke posible izango, sindikatu honetan, orain 30 urte, lehenengo plan feminista bat izan ez bagenu, eta ez litzateke posible izango, aurretik, hainbat emakumek benetako lanketa bat egin izan ez balute, ez? Eta era berean ere, feminismoa sindikalismoa ekartzeaz gain, ekosozialismoa sindikalismora ekartzea zaritu ginen. Eta hemen, helburu honetan apalagoak izan ginen. Azken batean, klase sindikalismoa eta ekologiaren aldeko borroka ezin direla disoziatu ulertu genuen, ordurako ja, krisi ekosozialaren dimentsioa ukaezina zan, baina sindikalismoarentzat berritasun bat zen, ez? Ekosozialismoa lantzearena, eta hor, helburuetan, pur bat apalagoak izan ginen. Baina paradigma aldaketa horrek, batez ere, 5 gauzetan arreta jartzera eraman gintuen. Batetik, lan guztien aitortza egitera. Ordura arte, sistemak egiten duen lan produktibo eta erreproduktibo horren banaketaren arabera funtzionatzen genuen sindikatuaren ere, baina ulertu genuen, barneratu genuen, lan guztiak dutela balio berdina, naiz eta politikoki, ekonomiko eta sozialki etzaien lan berdin hori aitortzen, eta lan guztiak aitortu behar direla, lan guztiak banatu behar direla, berrantolatu behar direla, kolektibizatu behar direla, ez? Bigarren aldagaia izan zen, enpleguaren esferatik aratago bizi baldintzetaz hitz egin behar genuela. Enplegua delako errenta bidez hortik jasotzen dugu bizitzeko beharrezkoa dana, baina azken urteetako prekarizazio prozesuek, 80. hamarkadatik bultzatutako politika neoliberalen ondorioz bizi izan ditugunok, geroz eta prekarietate gehiagora eraman gintuzten eta jada enpleguan hainbat kasutan bizi baldintza duinak bermatzea ezinezkoa zen. Horrekin batera, zerbitzu publikoen murrizketak eta garapen askieza ematen ari ziren, eta horrekin batera, ikusten genuen nola, pentsio edo prestazio sozial duinik etzegoen, edo etxe bizitza bezalako eskubidea etzen bermatzen, ez? Beraz, hor ere, ikuspegia zabaldu behar izan genuen. Hirugarren aldagai bezala aintzat hartu beharrekoa izan zen, langileen atomizazio eta zatiketari aurre egiteko langile klasearen berrosaketaren garrantzia
barneratzea eta horri heldu behar geniola ondo ulertzea. LAB langile guztientzako sindikatua eta tresna bilakatzea. Eta horrek ekarri zuena zen, bazterretan zeuden langile horietan ere arreta jartzea eta langile horiek erdigunera ekartzea. Eta batez ere, bazken urteetan lan eskerga handia egin dugu etxeko langileen egoerari heltzeko eta baita ere plataforma digitaletan lan egiten duten Riders moduko langileekin ere. Beste alde batetik ere, emakumeen errealitatean jarri genuen arreta berezia, sistemak eragiten duen sexuen araberako lan banaketa horrek emakumeak sektore feminizatu eta prekarizatuetan lan egitera behartu nahi ditu, eta horrela, ulertu genuen, hori eraldatu nahi baldin genuen, politizatu egin behar genuela gertatzen ari zen hori. Hori etzela kasualitate bat, eta soldata arrakala bezalako fenomeno baten atzean zeuden arrazoiak mahai gaineratu genituen, eta esan bezala politizatu genuen, eta ulertu genuen sistemak berak sortzen zituela arrakala horiek. Eta hor egindako, ekarpen gogoeta horiei esker ere, ulertu behar da, horiek ezinbestekoak izan zirela, azken urteetan sektore feminizatu eta prekarizatuetan ematen ari diren borroka sindikal guzti horien loraldirako. Hor azken batean, emakumeen ahalduntze prozesu bat hasi zelako, eta horrek emaitzak ematen ari dituelako. Eta azkenik ere, ulertu genuen, sindikalismoa lantokietatik kalera atera behar zela. Langileen bizi baldintzak lantokietan ez ezik kalean ere borrokatu behar genituela, sindikalismo soziala ere egin behar genuela, eta hor ekintza sozialeko egitura bat sortzearen aldeko apustua egin genuen. Eta horrela, eredu sindikalaren berritze horrekin, eta gurea ez da sindikatu bat ekintza sozio-sindikalaren bidetik langile lan eta bizi baldintzak borrokatzera mugatzen den sindikatua, birpentsatzenen hurrengo bote batera iritsi ginen. Zoguk birpentsatzen ariketa egin genunean, momentu eta garrantzitsu bat izan arren, horrek ekarri zuena zen lan filosofia aldaketa bat ere sindikatuan. Birpentsatzena etengabe egin behar den ariketa bat delako, etengabe erreparatu behar diogulako langileen egoerari eta etengabe berrikuntzak beharrezkoak ditugulako. Aixo, Mari, paliko, zemuz beha. Paliko. Ze, hartuko deu zer? Zerbait hartuko. Venga, ba. Sindikatua etengabe berritzen jun izan da, eta ez dakit zuek nola bizi izan dezuen berritze prozesu hoi, zenolako gogoetak edo kezkak eragin dizkizuen? Gure garaian ginen jendea, hasierako momentuan ikusten genuena zen, nolabait emakumeak geho eta gehiago sartzen ari zala sindikatuan, eta hor bat zegoen alako gure generazioko jendea, bildur pixka bat esateko, noa goaz, kontu nukita, zuzendaritza guztia aldatzen zala, eta hor urrats batza ematen zala, eta emakumeen aldeko urrats garrantzitsu bat ematen ari zala. Baina ez zen beste munduko gauza bat. Eta gero, ja 2017an ere, sektore berriak sartu ziren, apostu berriak sartu ziren, eta, hasi zaizkigun hitz batzuk ekosindikalismoa, eta esate, baina, hemen gu sindikatu bat gara. Eta bide honetatik, apostu berri hauetatikan, nun bukatuko dugu. Baina, denborarekin, argita garbi ikusten dena da, sindikatua aurrera dijoala, geho eta sektore guztietan sartuta gaudela, emaitza sindikalak ikaragarri hona dienak, eta azkeneko urtea hontan eman dien emaitza sindikalak sekuro esanten egin diren honena izan diela, eta gure ustez ikusten dena da, hartu genituen erabaki horiek ez bagenituen hartu, seguruena estankatu ingo ginala sindikatu bezala. Eta orduan, momentu hontan, zalantzako genituen, bildur pixka bat, azaltze zielako, gauz berri batzuk gutzako erabat desberdina zienak, baina bildurra eta eztabaida gehiagire ez. Eta eredu sindikalaren berritzearen ondotik etorri zen gure eskaintza berritzea, estrategia sozioekonomiko osoa berritzea, programa sozioekonomikoa deitu izan geniona, ez? Eta programa hori bada, eraldaketa sozialerako neurriak jasotzen dituena, baina bada ere
amesten dugun Euskal Herria horretarako pixkat eredu ekonomiko eta sozial berri bat marrazten duena. Bizitza erdigunean jarriko duen eredu bat marrazten duena, ez? Azken batean proposamen oso eraldatzai eta sakonak egin genituen programa horretan, argi luzeak jarri genituen, eta proposamen horiek bazuten ere bere utopia mailatik, ez? Baina era berean ere, proposamen horren bertute handiena da, autonomismotik buru jabetzara egin beharreko prozesu politiko horretan, transizio horretan, bide hori nola egin marrazten duela, eta gauza bera, kapitalismotik bizitza erdigunean izango duen eredu ekonomiko eta sozial berri baterako, bide hori marrazten duela, ez? Bertan, aberastasuna, enplegua, eta zaintza banatzeko proposamena jasotzen direlako, transizio ekosozialistarako proposamenak jasotzen direlako, edo zerbitzu publikoak indartzeko proposamena jasotzen direlako besteak beste. Qué poca oportunidad tenemos de estar tranquilas, de poder ver y disfrutar de este espacio. Realmente es que esto es solo de tránsito para nosotras. Sí, porque te cuento yo que la primera vez que llegué fue aquí y mi primer trabajo fue en Las Arenas. Entonces, nunca me quedé a quedarme y decir, tal, sino en que tengo mi trabajo en Las Arenas. Entonces, bajar y cruzar el puente colgante a ir a currar. Muchas compañeras siempre dicen, ¿qué hay de bonito para ver? Yo digo, pues el puente de Portugalete. Pero realmente para nosotras es un medio de transporte, porque históricamente las compañeras de la margen izquierda tenían que cruzar para trabajar en la margen derecha, donde estaban pues, las personas de clase acomodada o la clase rica. ¿Siempre has sido trabajadora de hogar? Sí, siempre he sido trabajadora del hogar. He estado en 2 o 3 trabajos, trabajadora del hogar y de cuidados, porque he cuidado niños, personas mayores. ¿Y cómo llegaste al sindicato? Sí. Pues mira, llegué al sindicato cuando fui al gobierno vasco y vi una manifestación de mujeres y me acerqué a preguntar. Y dije, perdona, ¿hay el sector de trabajadoras del hogar? Y me dijo, sí. Y para mí fue sorpresivo, porque ya había estado preguntando si había algún sindicato que tenga el sector trabajadoras del hogar y entonces me dieron la referencia, fui a una asamblea y después que terminó la asamblea me afilié inmediatamente. Pues a mí fue una invitación y me dijeron, hay una asamblea abierta para trabajadoras de hogar. Y yo dije, bueno, a ver, ¿de qué van a hablar? Pero al llegar fue, un encuentro completo con mujeres en mi misma situación, con mujeres que les interesaba cambiar y mejorar las reivindicaciones que hoy en día le llamamos así, pero que en su momento era todo lo que nos molestaba, lo que nos hacía sentir en un sector sin condiciones, sin derechos. Y yo dije, aquí estoy. Y desde entonces nos formamos juntas, aprendíamos juntas, hablábamos de derechos, de nóminas, imagínate, algo que para nosotros era nuevo, desistimiento. Y yo, ¿de dónde viene esto? Porque siempre nos habían pasado cosas, pero decíamos, esto es parte de lo que hay, como siempre nos decían. Y luego con mis compañeras empezamos a decir qué es lo que queremos cambiar y el sindicato pues dándonos información, dándonos formación también, compañeras que venían y nos decían
que nos podíamos organizar y que la organización llevaba un convenio, y eso ha sido lo más osado que hemos hecho, sentarnos en una mesa de negociación con la gente de Confebask, que yo ni sabía qué era, pero yo decía, es que este es el momento de decir que las cosas como están hechas para las trabajadoras de hogar no funcionan. Y ahí nos juntábamos, hablábamos, gritábamos, hacíamos manifestaciones, acciones en la calle, performance, o sea, todo lo que nos estaba prohibido lo estábamos haciendo juntas, sí. Y los colectivos, por otros lados, también apoyándonos. Luego, el año pasado, se formó la sección sindical y yo decía, ahora sí, se puede decir que tenemos sindicatos y que somos parte de un sindicato. Y no hay diferencias, o sea, lo mismo pelean por las de industria, que pelean por las de Osakidecha, que pelean con nosotras y están con nosotras frente a inspección de trabajo, están con nosotras en extranjería porque saben y conocen que nuestra realidad tiene que ver con la ley de extranjería y con todas las vulneraciones que se derivan de ahí. Pero para nosotras significó aquí estamos, significó somos fuertes, no somos invisibles como han querido tenernos, y no solo somos de un sector doméstico, somos cuidadoras y necesitamos que esos derechos se reconozcan. Fue de valentía, fue de osadía, pero el atrevimiento valió la pena. ¿Qué tal, Sidi Hassan? ¿Qué tal el Qader? ¿Se ha mejorado? Soy delegado de LAB, trabajando. Delegado del LAB. Presento a mi compañera, soy delegada de LAB. Yo me llamo Abdel Razak, soy delegado de LAB. Delegado de LAB. Claro, la situación que nosotros encontramos en esta empresa ha sido inaceptable porque la empresa pensaba que los 90% de trabajadores inmigrantes que están trabajando en esta empresa, para la empresa pensaba que nosotros éramos inconscientes de que los derechos del trabajo y el convenio que nos aplicaba en el agropecuario, que nosotros no sabíamos nada de ese estilo y que la empresa haga lo que le da la gana de hacer y incumplir todos los derechos que estos trabajadores tenían en esos momentos. Claro, nosotros cuando vamos a buscar la forma y la solución de arreglar todo esto, nos hemos tenido que organizar de una forma conjunta y saber cuáles son nuestros derechos primero. Nosotros cuando vamos a organizar no sabíamos que existía un sindicato LAB, con lo cual sabíamos que hay otros sindicatos que a todo el mundo conoce en el mundo territorial y que a partir con esos sindicatos pueden echar la mano y que llevan esto adelante. Pero nos encontramos que cuando vamos a informarnos, nos encontramos con incumplimiento de informaciones y buscar otros sindicatos que pueden existir, y han sido. En este caso ha sido el sindicato LAB, que una vez que vamos a informarnos de este sindicato, pues nos dio la guía más importante para llevar a cabo esta situación y mejorarla de una forma eficaz, así decirlo. ¿Qué pasa? Que cuando nosotros salimos a la lucha, vemos que la lucha ha durado bastante tiempo, nos encontramos con el resto de los trabajadores de otras empresas que nos están llamando y que nos están diciendo que gracias a vuestra lucha que nuestros jefes nos están subiendo el sueldo, nos están dando paradas los fines de semana, por lo menos podemos descansar más, podemos cobrar más, podemos tener vacaciones como nunca hemos tenido y algo de ese estilo. ¡Esta huelga la hemos ganado!
Ordutik ona, hainbat urrats eman dira, Nafarroan demokratizaziorako urratsak eman dira, politika sozialak eta politika publiko batzuk ere aldatu egin dira, langileen aldeko neurri batzuk egon dira, baina oraindik ere erregimenaren atzean zeuden egiturazko legeak aldatu gabe daude. Foru hobekuntza, Nafarrok bozkatu ez genuen foru hobekuntzak indarrean jarraitzen du, Espainiak den menpe jarraitzen du Nafarroak, Baskoentzaren legea ere indarrean jarraitzen du, eta une hauetan gure aldarrikapena horixe da. Ateak irekitzea Nafarroaren erabakitzeko eskubideari, ateak irekitzea euskarari, eta erregimenaren azken arrastoekin amaitzea. Eta ere bai errango nuke beste frente bat ez dugu irekitzeko edo irekia dena, baina garatu behar duguna nazioarteari begira. Frantses estatuan ez gira erri bakarra, baitugu beste lagun batzu, Bretainiako lagunak, Kortxikakoak, Kanakiako lagunak, Guadalupe, Martinika, eta anzten ditut batzu. Baina erran edut ez gira bakarrik estatu hori borrokatzen duguna. Estatu honen politika kapitalista neoliberala, eta estatu hori, gobernu hori, gure erriei begira zapaltzailea dena, gure hizkuntzarekiko, gure kulturarekiko, gure izatearekiko, eta gure justuki erabakitzeko eskubidearen aurka borrokatzen dena. Si tenemos que negociar con la empresa, vamos a poner las pilas y vamos a negociar con un puño de hierro y la mano negociador, que es la única idioma que la empresa entiende, que es la huelga y la lucha de los trabajadores. De cara a las generaciones posteriores, decir que la lucha sí que tiene sentido y que lleva a conseguir logros. Lo que no logras nada es no haciendo nada. Yo estoy encantada, soy parte del sindicato y yo creo que si son 50 o serán 60, mientras nosotras estemos ahí, sí es cierto que es un sindicato de clase trabajadora. Baina arro, sindikatuak egindako ibilbideaz. Arro. Ez dago beste izenik orduan eta arro egotea ere espero dut, hori, hemendik hainbat urtetara. Nik konbentzituta nago sindikatuaren bilakaera, laben sindikatuaren bilakaeran eta Euskal Herriko sindikalgintzak izandako bilakaera lotutak izan direla eta hor labek egindako aportazioa izugarriak izan dela. Egoera hain da aldakorra. Nolatan pentsatzen duzu belaunaldi batek, bi belaunaldi geroago? Ez? Egingo duen borroka idatzi duela. Zailtasun pilo dituen sindikatua gara, hemen ezinezkoa da pereza intelektualarekin aurre egitea. Pentsatu. Etengabeko berrikuntza prozesu batean gaude, baina ikusten duguna da horrek emaitzak ematen dituela. Lab jaiozan momentutik edatzen ari dan proiektu bada. Lab edatzen ari da eta azten ari da afiliazioan, eta Lab edatzen ari da eta azten ari da ordezkaritza sindikalean. Eta gainera, konbentzitua gaude, langileen errealitateari hobekien erantzuten dion sindikalismoa dela gurea. Eta oraindik ere, sindikatu honek edatzen jarraitzeko, zabaltzen jarraitzeko badaukala tarte handi bat, eta hori izango da gure apustua datozen urteetan. ¡Opa, compañero! Etapa guzti horretan azpimarratu nukek ere labeko militantek emandako guztia. Izan ziren urte oso komplikatuak termino politikoetan, izan ziren urte komplikatuak lab proiektua oztopo askoren gainetik bereak garatu behar zuen, eta gure kapital nagusia gure militantzia izan da. Militantziak integral bat, militantziak lantegitan, militantziak gizartean, azkenean argi erakutsi nahi izan duguk sindikatuaren altxor nagusia militantzia dela. Hor dagoela klabeak proiektu bat aurrera ateratzeko, eta hori da ere aurrera begira oso argi izan beharrekoa. Sindikatuak asko handiagoa da, baina aurrera begirak ere haunditzek helburuk horretan klabe izango da lan militantek hori ordenatuta, lan militante hori ondo finkatzea proiektu hau aurrera aterale izateko.